gaude. Ez du jartzen, behintzat. Zuzendari. Houston. Zuzendari. Zuzendariak ikusten du Twitch. Edo, bai, osea, retransmitituko dugu, gaude, retransmititzen. Vale. Isildu hor, ze dago reverberazio bat. Bueno, hemen barruan gaude. Nahi duzunean irratira pasatuko gara. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunen tartea izango dugu. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen, hoietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu irrati bidez entzungai eta Twitch bidez, sustatuko kanaleko Twitch kanale horretan ikusgai. Eta Lucho Fernandez prest ere, ezta? Egunon, Lucho? Bai, egunon, hemen gaude. Bueno, ondo? Bai, urte muga bat ospatzen, sustatu egiten duen enpresak, 50 urte ez, hainbeste ez. 25 urte bete zituen joan den astean, eta utzi dazue erakusten argazkitxo bat, pixkat, behintzat Twitchetik ikusiko duzue. Bueno, guk ere atzokoan 69 urte. Ara, antzeunden zu? Bai. Proiektun. Bueno, ni banengoen enpresa hasieran sorreran 24 lagun gara, baina 3 fundatzaileak, 3 gizon ilustre horiek izan ginen, eta utzi dazu beste iruditxo bat erakusten ja tematikan sartzeko. Bueno. Horra, marrazki bizidunetako pertsonaiak bihurtu gara. Hortxe dago. Modara batu zarete. Bai, meme bat bihurtu da, azken astean edo 10 egunetan, irudia ikusi dutenek Twitchetik segurazki beste batzuk ere ikusi dituzte, eta, bueno, zalantzak sortzen ditu, eta, bueno, guk euskal irudi batzuk sortu ditugu, hau txiste pribatua da, esan dezagun, enpresako aurpegiak gaztetzeko trampa bat, baina beste hau ezagutuko dute euskaldun askok, bi pertsona ikurriña bati eusten, futbol zelai batean aurrera, eta ikurriñaren atzean beste norbait ere laguntzen ikurriñari eusten. Hau da, Ghibli formarekin emana argazki historiko bat, Kortabarria eta Iribar ikurriña oraindik legez kanpokoa zela erakutsi zutenean derbi batean Atotxan, Maioret eta Augusti ontzen ekitaldi batean. Orduan, zer da meme hau? Bada adimen artifizialarekin egiten diran gauza horiek. Irudi integrazioaren beste tresna batzuk eta zeuden, baina momentu honetan ChatGPTek edo Twitterren dagoen Grok tresnak ekargatzen diozu argazki bat, edo eskatzen diozu argazki bat, eta berak generatzen dizut. Kasu honetan, ematen badiozu argazki bat. Eta prompt edo agindu bat ematen badiozu, zehazki moldatu idazu hau honen estiloan, eta aste honetan modan jarri dena da, Hayao Miyazaki Japoniarrak sortu zuen iruditerian Heidi eta Marko antzinako marrazki bizionetan, eta gero Ghibli estudioa dala ekoiztetxe bat, segurazki animazio onena egin duen azkenengo urtean, horiek egin duten estiloan argazkia moldatzea. Ikusteagatik, beste adibide bat, da Margo ezagun bat, Iparragirre, agertzen zaigu Gernikaren arbolan,
20. Mende hasierako irudikapen bat da hau, baina hau pasatu diogunean, Iparragirre gaztetxo bat bizarra galdu du, Bai, eta benetan ematen du Marko marrazki bizidunetan bai, koblakari bai, bat bai. agertu dela bide bazter batean Mhm. eta hortxe Gero eh, ere, sortzen diren irudi hauek ez dira eh, kalitate oso onekoak, ze gauz batzuk asmatzen ditu, beste batzuk ezabatu, beste bai, batzuk borroso uzten ditu, pixkat, adibidetxo batzuk ikusiko vale, ditugu. Adibidez, apa, Mari Domingi eta Olentzero ez Olentzero. ditu oso ondo marraztu, eta Mhm. hau da Maider Runda borrokalariaren argazki ezagun bat, Bai, nola garaitu zuen barroka batean, eta bera pozik agertzen da, baina bizkarretik beso extra bat bai, agertze zaio, eta garaitu duen aurkariak ere, ez dakit nik beso, hanka, tripatatik eta arpegi arraro beso bat dauka, ere bai. badu. Bueno, baina segurazki indar gehiagorekin edo ez segundu batzuetan, bueno, gauza borobilagoak egin daitezke. Eta Aha. gainera, eskatu dezakezu, hau Ghibli estiloan, edo nik zer da, berdin estilo kubista batean, Bai, edo bai, bai, bai. Bart Simpsonen eh, Bai, Los eh, Simpson The itxurarekin. Simpsonseko itxurarekin, Mhm. eta berdin generatzen ditu, ez? Beste adibidetxo bat, Mingita Olentzero, eta, bueno, bertsolari bat, Vale. irudiakin pasatu dugu, eta zer egiten du, bertsolaria atatzen du, baina ingurua asmatu egiten du, Totoro Ah, bueno. bezalako Bai. pertsonaxo bat Lurralde sortu bat, du hor, baina bai. fondoa ere politago egin diguzio, holtza teloi beltz batean, Bai. antzoki ilun batean eta argazkia zen, eta beste bertsio bat ere egin dugu, non bertsolariaren moñoa, mototxa bihurtu duen beste pertsona bat atzean, eta ume batzuk ere gehitu ditu, eta Bai, bai, bai. baina, bueno, balio du bertsolari baten anime pelikula bat Mhm. irudikatzeko, Bai, hori bai. eta gero gauza komplikatuagoa pasatzen dizkiogunean, ulertzen ez dituna, ze pertsona bat mikrofono baten aurrean bertsolariaren kasuan bezala ulertzen dute, Ulertu dezak, bai, bai, baina bai. hemen kaxarranka dantzaren argazki bat pasatu Zen, genion, bai. dala kutxa baten gainean, lekeition egiten dan dantza hori, Aha. Bai. eramaten dute batzuek kutxa sorbaldan, eta dantzariak aurrezko moduko bat egiten du, kapelarekin eta bandera Bandera batekin, eta hau batekin, bai. pasatu diogu, eta ez du ulertu. Itsasontzi bat irudikatu Itsasontzi du bat, kaxa. hor beste gazte batzuk, eta ez dakigu, eta beste bertsio bat saiatu gara, ere beste azalpen batzuk emanez, baina mai batera, Pasatu bat ditu. ere igo du, eta ez dakigu, ez daki zer Bai, bai. marraztu. Bueno, eta emakumea gizon bihurtu, baita Hori, ere. Bueno, bueno, agian bai, baina, bueno, azkeneko honetan. gaztetxo hauek ere gelako genero zer batekoak dira. Bueno, pues, Bueno, orduan, ondo egin dugu irudi hauek sortzen, zor dago zalantza. Zertarako balio du honek. Zalantzak dira maila desberdinetan. Batetik, adimen mhm, artifizialarekin sekulako energia eta konputazio gastua egiten da. vale. Zertarako, txorakeriak egiteko, mundu guztia egiten du, albistea hor dago, guk ere generatzen dugu, vale, Bueno, zenbat, Amazoniako zenbat hektarea hil ditugu irudi saio hauek. hau egiteko. Ez dakigu, espero dugu gutxi, baina, bueno, badaude joera batzuk hau merketuko otedan, edo maila lokalean ere egin ahal Claro. izango dugu. Mhm. Eta bestetik ere, honekin non geratzen da ilustratzaileen edo bentako artisten lana, ez? Mhm. Eta nola generatu da, hau generatu da, adimen artifizialeko erraldoiek guztia kopiatu dutelako. Hori da, bai. Jetxi dituzte, baimenik gabe, marrazki bizidunen bideo kolekzio guztia, Bai, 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 YouTubetik bai. edo batekin Mhm. onbetik, fotograma bakoitza kopiatu dute, eta horrekin trebatu dituzte Mhm. euren makinak, eta orduan, hor hemen dago pirateria, baina benetakoa, ez zuk edo Claro. nik pelikula bat jaitsita edo kantu bat jaitsita egin Mhm. dezakeguna, hau da.
norberaren kontsumerako, baizik eta gainera ekoizteko gauza gehiago. Etekinak ateratzeko, Bai. eta Eta enpresa. gero, daude beste adibide batzuk sustatuko artikuluan aipatu ditugu. Kasu honetan, meme alai honekin, ze irudiak oso politak dira, batez ere, sortzaile japoniarroien emerituz, ez? Bai. Baina ikusi ditugu adibide batzuk, Trump adibidez, barre egiten, deportatzeko atxilotu zuten emakume batik. Ategatik. Edo Israelgo armadak ere, euren soldaduak hegazkinetan, agur esate jente biztitut, erakutsiko irudi horiek, Claro. eurak, ze ondo, gu ari gara hemen ondo, ezta? Eta ari dira, genozidio bat egiten, palestinarren aurka, ezta? Orduan, halako, zurik eta antietiko bat egiteko ere erabiltzen nahi dira batzuk, eta bueno, zalantzak hor daude, baina albiste ere hor dago, eta guk aktuala egin dugu, aitiaren eta semiaren, eta barkatu dugu. Barkatuta, lo estxo. Bueno, horixe gaurko lehenengo albistea, modan jarri den itxura hoi, ez? Artista honen itxurakin, Totoro eta bestelako hainbat. Gainera egin dugu hau, joan den astean, naitze zuk behartu gintuzun, datorren astean adimen artifiziala. Adimen artifiziala, hitz egin behar dugu, eta aurrengo gaia ere, adimen artifiziala. Horixe. Bueno, eta segurona, jende gehienak antzeman duela, WhatsAppean aldaketa bat eman dela. Ze adibine artifizialaren joera hauetan, ChatGPT zan gauza bat, izena eman behartzen joan behartzen toki batera, edo instalatu DeepSeek edo tal, baina beste tresna batzuetan integratu zaigu. Lehenko adibide horiek Grok izeneko tresna bat sortu ditu, eta Twitterren barruan daude. Bai. Hau da, Twitterrera zoaz, eta da horrekin hitz egiten duzu. Ez zoaz beste norabait, bizik eta hor dituzun elkarrezketetan bat gehiago gehitu da. Eta WhatsAppek hori egin du. Dauzkazu zure kontaktuak, baina beste bat agertu zaigu. Meta AI izenekoa. Meta da Facebook eta Instagram eta WhatsAppen jabea. Eta meta horrek ere, arekin hitz egiteko aukera dago, momentuz ez ditu irudiak sortzen horrela, baina galdetzen diozu. Baina hemen albistea da, galdetzen diozula euskaraz. Hori da, euskaraz erantzuten du, konturatu dira erabiltzaile batzuk, eta gure konturatu ginen, eta albistea idatzi du gazte honetan, euskaraz erantzuten dizu, ulertzen du zer galdetzen diozuntze. Baina milisegundo batzuetara ezabatzen du esaldi hori, eta inglesezko batekin. Eskatzen du, ez dakit euskara, ikasten ari naiz, dakitenean idatziko dizut. Bitxia da, baina hau ere, lehenengo esaldia gainera esaten diozu, badakizu euskaraz? Bai, badaki, zer nahi du, rap. Eta borratu egiten du. Borratu egiten du. Eta ikusi, baina galdetzen badiozu zerbait luzeagoa, uzten du eta partekatuko dut bideo bat. Nei zuzenen ez ditutzi, ni proba egin nuen baita, albistea irakurri nuenen, eta nei euskaraz ez ditu. Ez duz ikusi segundu bateko hori, zerbait luzea galdetuta ere? A ber. Galdetuko diot zein dira Goierrin dauden mendiak, adibidez. Euskaraz galdetuta. Bai. Hori da. Bueno, efektu hori, Twitchen erakutsiko du orain, bideotxoa grabatu genuen, sustatuko albistean ere badago, irrati ikusten ez dutenek ikusi dezaten. Bai. Eta, bueno, hemen ikusten bada, nolabait, lehenengo galdera hori egin genion, kaixo badakizu euskaraz egiten, eta erantzun zigun baiet, baina inglesezko erantzuna etorrezan berehala, I don't understand the Basque yet, but I'm working on it. Lehenengo esan dizu, bai, badakite
I don't understand Basque. Bai, bai, bai. Eta orduan, beste galdera bat I don't understand, baina erantzuna ematen du. bai, hori da. Hau Eta da, ez dut beste ulertzen, baina ulertzen. beste galdera bat egin genuen jarraian, esan mesedez Europako hiriburu nagusiak zein diren. Eta horren bideoari emango diot, Vale. horre, eta ordoa. Tukutu. Hementxe dituzu Europako hiriburu nagusiak, Alemania, Berlin, Belgika, Brusela, euskaraz idatzita gainera, Bai, Bueno, bai. txukun, eskertzen diak esan bezala, Eta desagertzen da, baina desagertzen da, eta I don't understand Basque. eta berriz ere mezu Bai, hori. Vale. moztuko dut. Eta Baina hau, zergatik ez dago entrenatuta adimen artifizial hau? Adibidez, ze Euskaldunak nik zergakit, ez gaudelako zerrenda. Vale, ze Eta adibidez, llama Espainiako erabiltzen du. bai, oinarrituta dago metaren sistema horretan, horrek euskaraz ondo egiten du, horren bertsio bat egokitu du hitz zentroak latxa egiteko, ze Bai. baliabide erdi librea da, eta oinarri bat zeukan euskara Bai. ondo egiteko, eta gehiago trebatzen ari dira orain, bueno, hontaz hitz egin dugu, nola ebaluatoi batean dauden, eta baina zergatik da, nik zer dakit. Enpresa gauek Kalifornian erakiak hartzen dituzte, gero dauzkate adar batzuek Espainian, Espainiako 5 inporta zaie euskara. Euskara baldin badago hor da kasualitatez, eta zentzuratuta zergatik dagoen, igual kasualitatez, igual beste erabaki bategatik. Eta nik zentsura deitzen diot, ze azken baten tresna erabiltzen duzunean ikusten duzu, honek bere burua zentsuratzen du. Bai. Eta Bai, ze erantzuna ematen du. Hau da. Bai, galdetu Ikusi jozu. dugun bezala ze, Galdetu jozu, hor duzu, ezta? Aproba egin zazu, dame por favor la lista de capitales de Europa. Egin dezakezu, ikusteagatik erderaz erantzungo dizulako. Bai. Dame la lista de las capitales de Europa. Bai, ya está. Hortxe, ezta? Euskaraz egin duena, gazteleraz ikusi duguna, gazteleraz emango zizun, baina ez du borratzen. Ez. Hor mantentzen du, bai. Bueno. Gero nik galdetu nion, aber zergatik euskaraz ez zekien, por qué no sabes euskera? Erderaz. Bai, claro, bai. Euskaraz ez ziten erantzuten. Eta beak esan dit, mi capacidad para entender y responder en diferentes idiomas está en constante evolución. Aunque puedo comunicarme en muchos idiomas, incluyendo el español, todavía estoy mejorando mi comprensión del euskera. Baina oso ondo egiten du. Bai, espero poder hablar contigo en euskera pronto. Bueno, oso ondo egiten du. Ulertzen ditu gure galderak, eta milisegundu horietan ikusi dugun testuagatik ondo eratzen ditu. Gainerako adimen artifiziala handi horiek bezala, bueno, ChatGPT, DeepSeek, Claude, orain Twitter Grok ere, nahiko ondo dabil, euskeraz, denek ikasi dute, baina honek erabaki du zentsuratzea. Eta hemen gaude asunto etikoarekin berriro, ezta? Bueno, adimen artifiziala ari da kultura sontzitzen, baina gero aizetzen adimen artifizial bat, eta euskara zentsuratzen du, eta zergatik ez dago euskeraz. Claro, adimen artifiziala nahi dugu, ez dugu nahi. Kontralde gaude, ezta? Hala da. Gero ere, horrez gara, hori etzan albistea, baina halako chat bat eukitzea gure aplikazioaren barnean ere, hori ere suposatzen du beste kontu batzuk, Luistxo. Bueno, suposatzen du dana irakurtzen digutela. Bueno, hori bagenekigun, hala ziurtatzen da, ezta? Bai. Eta orain, erabiltzean baimena ematen duzu, baina, bueno, baimen erretroaktiboa da, eta baimena ematen ez baduzu ere, zer egin dute pelikulekin? Fotograma guztiak kopiatu. Hori da gakoa. Eta orduan gure chat guztiak kopiatu dituzte. Dana dakite. Zure chat pribatu ez. Eta neure ez ere bai.
Bai. Eta gure artean, programa hau nola osatzen dugun, tarteka gai hau gai bestea, hori ere Bai. badakite. Hala da. Hizkuntza ikasi dute horrela, logika pixkat, gure sekretuak ere bai. Ba, Claro. apuntatu ahal izateko zu olakoa zara eta zu bestelakoa, agian ere bai. Bai. Bueno, Instagramean gertatzen dena, ez? Erakusten dizut gustatzen zaizuna bakarrik, edo kontsumitzen duzuna, Bai, edo... ezagutzen gaituzte, ezta? Uste Bai, dut, ez? hori da. Eta ezagutzen ez bagaituzte, eta ezagutzen Hori gainera, da. bideratzen gaituzte ere, gero eta gehiago Bai. euren Memeak egitera, eta... jabeen, hortxe, ze Bai. konspiranoiko, baina, bueno, egia da, hori da, gertatzen nahi da. Hori da. Bueno, jakingo dugu, probatzen jungo gara, eta... Bai, beste probatxo batzuk ere ari gara egiten. Datorren astean ere adimen artifiziala zitzengo dugu, Bueno. alba da, edo usten badigu zuzendaritzak, Bai. artikulutxo bat lantzen nahi nahi, zelako beste enfoke batekin. Osondo, Ikusiko Luisio. dugu. Primeran, bueno, hemen txamaituko dugu, Luisio. Bai, beste albistatzuk ere egon direla astean, Bai. beste hiztegi moduko bat, Euskararen referentzia korpusa argitaratu duela Euskaltzaindiak, eta, bueno, bueno, Euskara nora erabiltzen den 20. mendean, Euskarazko hitzak 20. mendekoak bilatzeko horretarako balio du. Hori da. Eta, bueno, datu guztiak eta informazioan linkak, sustatu.eus. .eusen, hortxe. Luisio, mila esker beste beikuran egotagatik, eta hurrengora arte. Datorren aste arte. Ondo izan. Agur. Agur.